arratsaldeko 10:00etarako, gaur Mertxe Aizpurua, Diputatuen Kongresuko Euskal Herria Bilduren bozeramailea bisitan. Aizpuru Andrea, egunon. Egunon. Ez dakit sekula giro lasaien elkarrizketarik izango dugun, baina gaur behintzat ikusten dugu, berriz ere aktualitatea Estatu Batuetatik datozen ahotsen erabateko menpekotasunean datorrela. Kazetari ez erela aprobetxatuz, nola ze titular emango zenioke egun bizi dugun testu inguru honi? Zaila da, uste ziurgabetasuna areagotuta dagoela. Areagotuta maila handienetara gainera. Hori dala. Hori dala, segurazki izango da ere bizi ditugun denboren ezaugarri bat, baina orain gertatzen ari dana izugarria da. Ez dakit, esango nuk ere, errealitate gehiegikeri bat bizitzen ari garela. Leheno behintzat hausnartu zenezaken, gertatu daitekena, gaur egun ez dago, eta uste dut inor ez dela ausartuko, hemendik aurrea ze gertatu daiteken esatera, ez? Adituek nahiko egoera zailan daude, ez? Aditu politikoek eta analiziak egiten dituztenak, eta aurrera begirako analiziak egitea oso zaila da, ez dakigulako ze gertatuko den, Eta, momentu honetan, Trump bezalako persona bat badago, mundua hankaz gora jartzen duena egun batetik bestera, eta horrelako jarrearekin oso zaila da aurre ikuspenak egitea. Badago erabaki politiko egokirik hartzerik ziurgabetasun egoera horretan halako errealitate bat azkenean, mehatxutik errealitate izatera pasatzen baldin bada behintzat, erantzun ahal izateko, beti ere kontuan hartuta, badakogula sensazioa etengabe aurrekaririk gabeko eszenatoki batean egoteko? Bai, eta horrela da, egia da. Etengabe aurrekaririk gabeko eszenatoki batean egoteko? Bai, eta horrela da, egia da. Horrelako egoerak ez ditugu bizi izan orain arte. Dana da oso exagerazio batean sartzen dena, eta daude mehatxuak ere, mehatxuak izatetik pasatzen dira egia bihurtzera egun batetik bestera, gauzak asko aldatzen ari dira, lehengo astean ari ginen armagintzari buruz eta rearmea, Europako rearme horretaz, eta eztabaida hori derrepente pasada eta beste badaukagu, eta eraneun beste gai batetaz ari ginen. Eta ez dira edonolako gaia, gainera? Hori da, eta dira gai sensibleak dira, garrantzia dutenak eta etorkizuna markatuko duten gaiak dira. Eta eztabaidarako ere denborari dago denbora guztian, etengabe gaientzen zaiona, ez? Hori da gertatzen ari dena, orduan oso zaila da, baina egin beharra daude aurreikuspenak eta alik eta modurik ez dakit lasaienean hartu beharko dira erabakiak ere. Printzipioz Pedro Sánchezek laguntza zaku potolo bat iragarri du, kaltetuak izango lirateken enpresentzat, ikusgo nuke horrek epe ertaini edo luzean ere balioko ote luken laguntzen pean jarraitu izateko, hemen Ego Euskal Herrian bai Txibit eta bai Prabalesek adirazi dute, printzipioz kalte hori zenbatereinokoa izan daiteken kalkulatuko dugu, eta ondoren ia zen neurri gehigarri hartu daiteken, egokitzat jotzen dituzu urrats horiek, epe laburrean behintzat, gaurtik biharrera egin daitekena hori da? Ez dakit ez, baina, egiten den guztia gutxi izango da, segurenik, momentu honetan hori ulertu beharra dago, baina egia da, momentu hau, azkartasuna ere eskatzen duela, jakinda oso zaila dela, eta aurreikuspenak egitea zaila izango dela, eta baita ere ondorioak segurazki ez ditugula jakingo, zenbat kalte eragingo duen egoera honek, nik uste oso zaila dela jakitea, eta ez dugula jakingo, eta segurazki hemendik urte batzutara jakingo dugula, beraz, erabakiak orain hartu behar dira, eta orain hartzen diren erabakiak bai, nik uste bideratuko dutela daukagun etorkizuna aurrean. Nik uste dut, Sánchezek egindako neurriak ondo daude, laguntzak dira, premiazko laguntza batzuk, horre pandemiatik bizi izan ez genuen zerbaitetik ere, zerbait gutxi, nik uste, baina zerbait ikasi da, eta gutxienez neurri horiek dira berdinak jarri zianak, erteak, diru laguntzak, behintzat azkartasun horrekin jokatzeko tartea eman du, ez? Esperientzia horretatik hori behintzate ikasi dugu, baina ez da nahikoa izango, ez? Eta nik uste Euskal Herriari begira, egin behar duguna dela aukera hau aprobetxatu. Hau da, arriskuak daude, egoera latza izango da, eta arazo handia suposatuko du Euskal Herrirako eta Euskal Herriko industriarako,
baina hortik ere atera beharko genuke ondorio bat, eta dela menpekotasunak utzi behar ditugula alde batera, eta zerbaitetan inziditu behar balin bada, zerbaitetan sakatu behar balin bada, eta indarra jarri behar balin bada, hori berrikuntzan eta garapenean dela. Eta segurazki ere investigazioan ere bai, noski baietz. Baina usteet hor dagoela aukera bat, adituek ere hori esaten ari dira, eta usteet serioski hartu behar dugula ze hori eta industria, eta gure industria defendatu egin behar dugu noski. Industriek zuzenean dagoaten menpekotasuna, estatu batuak laugarren postuan daude esportazio datu dagokienez, Euskadin esportatzen den ehuneko 6,4, Alemania eta Frantzia ere badakigu kolpe horren ondorioz asko sofrituko duten bi herrialde izango direla, eta horiek lehen postuetan daude gure esportazio kopurei dagokienez. Bai, orduan beste merkatu batzutara begiratu beharko dugu, ez? Eta Europak ere erantzun beharko luke. Bateratu, egia da. Europak hartu behar dula erabaki bat batera. Erantzun gogorra izan beharko luke Europaren partetik? Nik usteet behar den tamainakoa izan behar dula. Hau da, egiten ari den, Trump egiten ari den erasoa izugarria da. Izugarria. Eta ez da bakarrik ekonomikoki edo gerra komertzial bat dela atzean dagoena. Beste gauza asko daude. Estatu Batuetako menpekotasun horretan Europak asko galdu du, eta nik usteet aukera dagoela orain hori usteko alde batera. Eta berriro, egin diren akatsetan ez erortzeko. Aditu asko korbarkatu, Izpol Andrea, bate egiten dute nola bitonu erabat ezberdin diren estatu batuetatik entzuten dena eta Europatik defendatzen dutena. Von der Leyenek berriro elkarrizketan nahi hori adierazizuelako beste dozein neurri indarrian sartu horretik, gogoratu apirila erdira arte atzeratuta dagoela estatu batuei kalte, 26 milioi euroko kalte hori egingo lioken neurri sorta, eta estatu batuetatik Trump entzun besterik ez dago Europarri inozo deitu zien neurriak iragarri zituenean. Bai, eta atzo ere indako deklarazioak von der Leyenek berak, ez dakit oso, nola esateko politikoki zuzenak ziren, oso. Eta, bueno, egia da, bide diplomatikoa mantendu behar dela, negoziatu inbarko dela, zatik nik uste horren atzian dagoena dela, Trumpek daukan estilo horrekin, ez, beti jotzen du, hor dago izugarria botatzen du, eta gero badirudi pixka bat atzera egiten dula, eta negoziaketetan sartzen dela, ez? Hori dela, orain arte ikusi dugun joera, baina batek daki, zer egin dezakeen. Baina, herritarrek bintzat biali behartzaile mezua, kontuz berriz ere, aditu gero hor bat egiten dute, mugazerrak bi aldetatik jarriko balira, inflazioaren gorakada hori ebitea ezina izango litzatekela, eta prezioek berriz ere gora egingo luketela, berriz ere horrenbeste burukomi sortu den inflazio datu horrekin, eta gure poltsikoetan horrenbeste sentitu dugun datu horrekin. Bai, eske, orain Trumpek ireki duen gerra honetatik, uste dut inorrez dela aterako irabazle. Estatu Batuek ere galdu egingo dute, eta guk ere galdu egingo dugu, eta guk hemen Euskal Herrian kotudan eukibar dugun zerbait bada, ez dela hau, ez dela gauza berri bat eta ondorioak pairatuko ditugu, baina ez dela izango bakarrikane orain Trumpek hartu duen erabaki honengatik. Hemen, Bridgestone hortxe daukagu. Automozioan arazoak ditugu. Eta horiek areagotu egingo dira, ez? Ez dakit, sakanan desindustrializazio oso badator Lautadan, Arabako Lautadan, egoera txar batean gaude, eta horrei aurre egin behar zaio, eta oraindikan gaiztotu egingo zaigun egoera baten aurrean bizi gara. Mira, mugazorki horrek ezagututa, 48 ordura oraindik letra txikiak, halako salbuespen bat izango den itxaropenarekin jarraitzen dugulako. Kontu gehiago, Madrilera begira jarri gehituena baita ere, Euskadirentzat autogobernu gehiago ekarriko luken estatus berri izango litzatekelako, batez ere Aitor Esteban Euskadi Buru Batzarreko presidente berriak esan eta gero, bueno, hemen etxean bai, baina beste kontu bat izango da Madrilen dokumentu horrek ibilbidea izatea. Adostasun politikoagatik alde batetik, eta ondoren prozesu judizialek ere maldartu egin lezaketelako bide hori. Horren komplikatu ikusten duzu, testu horrek Madrilen ere ibilbide oparoa izatea? Bueno, ez da arresa izango. Gaur egun, gogoratu besteik ez da, osea, lehengo astean Tribunal Gorenak zalantzan jarri zituen hainbat gauza, eta hori eta konstituzionalak ere hainbat momentutan jartzen ditu, eta borrokatu egin behar den zerbait da beti Madrilen.
baino egia da Euskal Herrian batu behar garela lehendabizi, eta hortan egin behar dela indarra, ez? Ze hori ezpada egiten, gero Madrileko izango da, bai, baina hori bigarren fase batean dator. Hemengoa da, nik uste garrantzi gehiena duena, ze Euskal Herrian lortzen badugu eta lotzen baditugu nahi minimo hoietan, nik uste ja pauso garrantzitsuenetakoa emana egongo dela. Urte asko dira, horren baitan gaudela, urte asko dira hemen Euskal Herritarrek horrelako zerbait eskatzen dutela ere, nire ustez, eta badagaraia, eta bai, zaila izango dela, noski, gero, bai, oztopoak etorriko dira, noski, Espainiak ez du ezer egiten, ez du ezer ematen oztopoak jarri gabe. Nahi minimoak zintzuk izango lirateke? Bueno, hori ikusin behar den zerbait da, ez? Nik uste orain nahi dela eta alderdien artean, estatus berriarekiko behintzat ez dut esaten adostasun osora iritsi denik, baina bai bide honean daudela gauzak, ez? Orduan, bideak erakutsiko digu eta bideak erakutsiko du zein diren minimoiek, baina bueno, negoziaketa batean sartzen zarenean eta horrelako gai bat aurrean duzunean, badakizu gauzak ez direla egiten momentu batetik bestera, eta prozesu hauek luzeak izaten direla. Prozesuak gerora datozenak. Adostasun batetara iristea, nik uste dut eskuragarriago dagola, inoiz pentsatu duguna baino gehiago, eta egia da ere Madrilen gaur egun daukagun aukera badagola. Eta imaginatu dezakegun beste eszenatoki bat, erabat kontrakoa dela. Hau ez, hau behintzat ez da kontrakoa. Baina etengabe daukagu sensazioa, egun dagoen eta aukera bezala identifikatzen duzun horrek, atzera kontagailua martxan etengabe daukala, ez da, tarteka luzatu egiten baldin mazaio ere? Bai, eske denbora ere gure kontra doa, herri txiki bat gara. Eta denborak ere importantzia dute politikan eta aukerak aprobetxatzea ere bai. Beraz, horregatikan nik uste dut indar guztia jarri behar direla hori lortu ahal izateko. Badiru aitortza nazionalean badagoela adostasun bat, aitortza nazionala terminoan eaiotak Euskal Herria Bilduk eta PSek adostutako adosten ari diren, edo dagoen negoziazioetan, termino horri buruz egiten zaio referentzia. Uste duzu, estatusa erabakitze eskubidez hitz egiten dugunean, aipatzen genuen bigarren fase horrek baldintzatu egiten duela, lehenengoa, PSE kontuzako ibiliko dela jakinda ondoren testu hori Madrilera eraman behar dela? Bueno, hemen dagoena da errealitate bat. Eta da, Euskal Herrian, edo elkarte autonomoan, behintzat, hemen gehiengo bat dugula, hemen beste estatutuz bat nahi duena. Eta hori aintzat hartu behar dugula. Eta hori da, PSOEk eta PSek aintzat hartu behar dutena. Nazio aitortzarena egin behar den zerbait da, nik uste ez, eta uste dut Madrilen ere ohartu behar direla horretaz. Ze Madrilen ez da egongo inoiz, edo behintzat, epe ertain batetara esatera arrisatuko naiz, ez da egongo beste aukerarik progresuzko gobernurik egoteko espalin bada katalanekin kontatzen eta gurekin kontatzen, euskaldunekin kontatzen. Beraz, dauden aukerak hoiek dira, eta nazioa aitortzarena pasako da, eta gertatuko da, eta datozen hauteskundetan hemizikloaren argazkia berdina izaten jarraituko du. Berdina izaten esaten dut, estaturik gabeko nazioei buruz dauen ordezkaritzari buruz egiten dugunean. Edo berdina izango litzateke, erabat zatituta dagoen narkoparlamentarioa, edo berdina baitera, ez da? Erabat zatituta geldituko litzateken parlamentua. Bueno, errealitatea da dena, eta horrela izango da ere. Orduan, katalanak eta euskaldunak izango dugu daukagun papera nolabait esateko, eta adierazle garbia izango dela, hemen zerbait dagoela soluzionatu beharra, inoiz soluzionatzen estena, eta orain badagola aukera egiteko. Hori da, nik uste, horren irakurketa zuzenena egitea. Aitor Estebanen irterari buruz ere galdetu nahi nizun. Maribel Bakero izango da Euskal Herria Jeltzalearen bozeramaile berria diputatuen kongresuan, honek bi taldeen arteko harremanari, mesede, kalte, ez dio eragingo? Ez, harremanak onak izan dira, 6 urte hauetan, nik 6 urte daramakizkit, kongresuan, eta harremanak onak izan dira, inolako arazorik gabe alde horretatik. Bai, egia da, PNVek eta guk
bi eredu desberdinak mantentzen ditugula eta defendatzen ditugula hainbat gaietan, gai sozioekonomikoak batez ere, etxe bizitza gaian ikusi zen bezala, fiskalitatean ikusi den bezala. Orduan bakoitzak berea defendatzen du, baina, egia da, beste gai batzuetan izan beharko genukela aukera elkarrekin lan gehiago egiteko edo lana egiteko elkarrekin. Eta ni planteatu izan diot, gainera, Aitor Estebani hau, ez da posible izan edo zan ikusten momentu horretan, baina, espero dezagun hori egin alizatea, hemendik aurrera ere. Ze gaietan, uste duzu, egon beharko luketela gertuago EIJ eta EH Bilduk? Euskal Herriari buruz, Euskal Herriari eragiten dieten hainbat eta hainbat gaia. Eta, ezakit, kontzertuak, gauza askotan, eta gainera, horrek, erakutsiko lukela nik uste, katalanekin ere nola baiteko bide bat, guztien artean gauzak egiteko, ze katalanen konkursoa ere, nik uste beharrezkoa dela. Ze gaietan, eskua bota eta Estebanek nahiago izan du ez... Naziotasun gaietan ziren, igual, hainbat ekimen batera egitea, edo aurkeztea, alderdi, bakoitzak beria aurkeztu beharrian, guk elkarrekin zerbait planteamentuak egitea eta eramatea kongresu. Esan, diputatuen kongresuko lana identifikatzea ere, ze gai jorratzen ari zareten identifikatzea askotan, koste egiten zaigu horremeste zarataren artean, besteak beste... Egiten diezutelako horrela indarra duen zerbaitei eta beste guztiari ez. Normala denez. Eta askotan eta zue gainera kazetaritzen aritu zaren ez, askotan olatuak guzti aurretik eramaten gaitulako, erreakzioak ere gai konkretu batzuetan ondoren zentratzen direlako, azutak geneukan gai bat, eta zure ahoan entzun genuen gainera bega ameran hitz egiten, amiantoaren biktimei kalte ordaintzeko diruzaku hori onartu zela, oraindik ez dagoena indarrean sartuta, eta nolabait aurpegiratu egiten zenion, dagoeneko gai honek daraman berandukasun hori. Momentu bat iristen da, pazientzia galtzen dezula, eta ikusten dezunean eginagatik pausoak ez direla ematen, aprobetsatu genuen Sánchez zuzenean egiteko, galdera hori. Duela urte bete, ministrari egin genion eta esan zigun berehala soluzionatuko zela, reglamentu bada egin beharrekoa eta oraindik ez dago egina, egia da ere 25 milioiko diru hori ez dela nahikoa izango, ez da hasteko ere, bidea hasteko zela, baina orain dela urte bete esan zigun bezala, ministrak berehala soluzionatuko zela eta lehentasuna izango zela, urte bete pasa da eta ez da ezer egin eta beraz, nahiko asarre eta, esan zuen, nahiko asarrez, eske asarretzeko modua da, jendea zai dago, jendea hiltzen ari da, amiantoaren eraginez, eta ez dute zer ikusten, ez? Eta tribunaletan azkenian lortzen dutenean, arrazoia ematea, da ibilbide trakets eta mingarria ere, ez, horrela ibili behar izatea. Orduan, espero ezagun ekainan esantzune egingo zela, hitza hartzen diogu, hori da pixka bat sensazioa, orokortuta eta populismoan erori gabe, baina sensazioa daukazuna Espainiako gobernuarekin, zezta lehen aldia, horpegiratzen diozuna, bere hitza ez dutela betetzen, eta ondoren ere, askotan, negoziazio zabala horretan, kanpotik ere ikusten delako, energia enpresen gaineko ezoiko karga horri buruz ere, ikusi genuen alde batetik gauza bat adostu zuela, ondoren Podemosi beste gauza bat adostu zion, eta azkenean, talderen batek amaitzen du aurpegiratzen ez duela hitza betetzen. Ez gauza guztietan, gauza batzuetan edo alor batzuetan, aurrekontuetan hartutako hainbat gaietan bete dute. Hitza eta egin dute, eta gainera, baina egia da, beste gai batzuk, beste ministeritza desberdinak sartzen direnean, edo nola baita esateko baietzkoa eman dizutenean beste erremediorik ez zutelako, gero bueltaka ibiltzen direla horrela, eta presionatu egin behar dela lortzeko. Aipatutakoa eta hitza emandakoa bai. Ezakite optimismorik abitzen ote den, ulertzeko 2025ko aurrekontu proiektu aurrera ateratzeko modurik izango den ala ez, eta Espainiako gobernuak berak esaten du, ezta, hori behintzat lehentasunen artean ez daukala, amaitutzat, ematen duzu bide hori?
Bai, 2025ko aurrekontuena, bai. Uste udazkenean ja hasi gaitezkela datorren urteari begira aurrekontuak lantzen, eta bueno, pues egindako lana hor dago, ze lan bat aurreatuta badago egia esan, eta ikusiko dugu, baino bai, aurten nik ez dut uste ja, bueno, sorpresa arraroren bat ez bada gertatzen, baina ez zait iruditzen, ez denbora ere ez du ematen. Zugia tratua, erdi itxitado bazenukaten gauzak adostuta bazeuden, aurtengo aurrekontu proiektua. Eta ondo zijoan, bai, itzeina zeuden, eske ja bi aldiz hasi gai honekin, osea, bai. Zerrenda definitu xamar dago. Bai, zegoen, eta bueno, bintzate impresioa ona zen, bai, ikusiko dugu, datorren urtari begira ze gertatzen den. Eta maitu horretik, berrarmatzeari buruz ere hitz egin nahiko nuke, aurrekontu proiektu horretan ere aurreraterako balitz, ofizialki erregistratutak geldituko litzateke, beste formula batzuk baliatu nahi ditu Espainiako gobernuak ala ere, barne produktu gordinaren uneko 2 biltzat gastu militar horretara zabaltzeko. Diplomaziaren alde egiten duzue, Aizpuru Andrea, baina kanpotik eta hortz desberdinak entzuna, norberari ere kosta egiten zaio pixkatu ubikatzea, gainuntzeko gastu militar hori izan da, nola defendatu daitekeen, ez izatea hemen. Ja, kontua da oraindikan hori egiteko, berrarmatze hori egiteko Europak, zein den plangintza, ze plana dagoen jakin beharko genukela ez. Plan hori ez dago, berrarmatzeagatik zeinen kontra egiteko gainera, ez? Eske galderak baino... Esaten zu Sánchezek uda baino lehen agertu duen konpromiso horretarako, de Europa inerrita fokua? Bueno, Sánchezek konpromiso hori hartu du, eta esan dueneko bia pasako dula, ikusiko dugu nola egiten duen. Guk ez dugu babestuko. Eta ez dugu babestuko berrarmatzeak ez dakigulako oraindikan zein den etxaia, zeinen kontra egin behar dugun, ze orain arte Errusia esate zen, begira ze gerra daukagun momentu honetan, eta ez da Errusiak sortutakoa ez. Europan gauza dauden bezala eta otani baiezko ematea berriro eta refrendatzea balin bada, lortu behar dena plangintza honekin, ez dakigun ora di joan, ze berriro akats berdinak egitera eramango liguken zerbait da. Europan bertan dauzkagun arazoak, Europatik sortuak dira, hainbat momentutan ere. Israel eta Palestinan gertatzen ari dena, eta uste dute honetaz ezin dugula egin ez ikusiarena, ze gertatzen ari da, inoiz gertatu ez den bezala zuzenean ikusten ari garen sarraski bada, herri hori desagertuko da zerbait ez palin bada egiten, eta hori Israel egiten ari da. Orduan, zeinen kontra, Estatu Batuak Groenlandia inbaditu behar dutela esaten dutenean, zeinen kontra egin behar dugu. Eta beste alde batetik, berrarmatzeak zer eskatzen du? Berrarmatzeak, Ukraina berrarmatu genuen, Europak berrarmatu du, eta ze gertatu da 4 urte hauetan. Guk hasieratik esaten genuen diplomazia zela bidea, elkarrizketa zela bidea, eta denborak arrazoia eman digu. Gerrak hor mantetzen da, Ukraina hor mantetzen da, naiz eta berrarmatu diren, hortzetaraino esaten da bezala. Bueltaka ibile ginen Europatik emandako kopuru bati buruz, 800.000 milioi euroko berrarmatze proiektu horri buruz, eta zalantzetako bat, alako tantaka jaso dugu, zekiza baliabidez ere ornituko litzateken diru kantitate hori. Madrilen entzuten da, pasilloetan eta badakigu gai askoren aurrekariak lehenagotik ere ezagutzen dituzuela. Madrilen entzuten da, zerbitzu militarari buruzko zerbait? Ez. Egia esan gutxi hitz egiten da, horretaz eta gobernuak berak ere, horrelako eufemismoak erabiltzen ditu gauzak azaltzeko gai honetan, ez? Berdin da nola ditzen zaion gauzak dian bezalakoak dira, baina ez inorri ez diotentzun eta uste ez dagola, oraingoz, nik uste jendeak ez dula nahi, gerra bat. Berrarmatzeak suposatzen duela gerra batetara jotea ere, eta nik uste gerra segurtasunaren izenean eta hitz egiten da, eta horrela aurkeztu du Sánchezek berak ere, baina segurtasuna jendearentzat beste gauza bada, eta gerrak ez du ekartzen. Sorpresaz harrapatuko zintuzke, proposamen hori, izan eufemismo zerbitzu militar beste terminoren baten bitartez, diputatuen kongresura iritsiko balitz?
berriz ere derrigortasuna akaso bere horretan ez, baina beste birformulazio baten bitartez Ja, bolondresa izatea edo, ez dakit, egia esan ez dakit. Ez, batez ere, ari garelako gasto militar hori buruz hitz egiten, baina ez delako horren argi esaten erosiko diren arma guzti horiek noren eskuetan izango diren. Beste alde batetik, pentsatu behar dena da, Europan ejertzito asko daudela. Hainbat herri, hainbat nazio, hainbat estatu, hainbat ejertzito, ez? Zer egin behar dugu beste ejertzitoren bat, osea, ez dakit gauzak, horregatik esaten una hasieran plan bat behar dela, plana, eta plan horren arabera ikusiko dugu segurtasuna nola lortzen den Europa honetan, eta segurtasuna da ongizatea batez ere, eta hainbat gai gerra logikatik kanpo geratzen direnak, hori da benetako segurtasuna, eta hori da Europak egin beharko lukena eta batera egin beharko genukena, gainera. Mertxe Aizpurua, eskerrik asko egunen izateagatik. Zuei, eskerrik asko. Goizeko 10:04 elkarrizketan ikusi duzu, zuzeneko